Bakea eta normalkuntza politikoari buruz hitz egiten dugunean, Ezker Batua berdaken uste dugu lehenik eta behin egin behar duguna da, batetik bakea eta bestetik normalkuntza politikoa bereiztea. Bakeari dagokionez, berau etorriko da, eta bat ere babesik ez duenean gizartean, edo beste modu batean izan da, inork ulertzen ez duenean inolako zilegitasunik izan dezakela etaren indarkeriak. Beraz, zentzuerretan oso mezu berezia etarentzako, lehenik eta behin utz diezagutela bakean, Euskadin ez ditugula behar, baina aldi berean ere bai mezu bat ezker abertzalearentzako. Egin dezazuela dagokizuen eztabaida, dagokizuen hausnarketa, ulertzeko behingoz politika bakarrik egin daitekeela bide demokratikoak erabiliz. Ezin daitekeela beste bat ere biderik erabili. Behin hori izan da, eta normalkuntza politikoari helduta nik uste dut egin behar dena da mahai bat eratu, zentzu horretan Ezker Batua ordeakek proposatzen du elkarrizketa demokratikoko mahai bat, non alderdi politiko eta sentsibilitate guztiak egongo diren present. Horrek zer esan nahi du, oso modu argian esan behar zaiola, ilegalizazioari ez. Ideia eta alderdi politikoen ilegalizazioari ez. Hau da, egin behar dena da, denok mahai baten inguruan eseri, gutxienezko adostasun bat lortu, bakea eta normalkuntza behingoz lortu alizateko herri honetan, eta hurrengo etorkizunerako berme izango direnak berriro ere gaur bizi dugun egoera ez dadila eman. Zentzurretan ulertzen dugu ezinbestekoa dela baita ere bakean eta baloreetan orain egiten ari den bezala eskoletan ezitzen jarraitzea, ulertzen dugulako hurrengo belaunaldiak ez dituztela berriro ere errepikatu behar orain arte izan ditugun akatsak.